Bueno, arratsalde on guzti hori, eta ongi etorri beste behin Amalur jardunaldietara. Bueno, asteko pentsatzen nintzen zer esan duela 15 egun ginen hemen Jeronimokin hitz egiten. Eta berriro ere esango nuke, bi bazuek eta bi Amalur berriro ere sala hau betetzeagatik, zientziaren inguruan hitz batzuk entzuteko. Benetan oso gauza pozgarria dela iruditzen zait. Bueno, esaten nuen bezala, duela 15 egun, edo egon ginen hemen Jeronimo Lopezekin hitz egin genuen mendietaz, hitz egin genuen glaziarretaz, izan zen sekulako plazerra handia, hemen egon ginen guztiontzako. Eta gaurkoan, pixka bat hurrengo pausu bat emango dugu eta sakonduko dugu glaziarretan. Eta momentu honetan glaziarrak ikertzen mundu guztian, bereziki Pirinioetan esango nuke, baina mundu guztian glaziarrak ikertzen dabilen ikerlari batekin, Einaute Izagirrerekin, laguna eta ikerlari ona. Gaia pixka bat aurkezteko, zergatik hitz egin behar dugu, edo hitz egin nahi dugu glaziarretaz. 2025 urtean Nazio Batuek izendatu zuten glaziarrak kontserbatzeko nazioarteko urtea, lehenengo aldiz. Eta Nazio Batuek ez dute urte bat horrela izendatzen glaziarrak politiak diralako, edo ez dakit UNESCOko zuzendariak Alpeetan udarak pasatzen dituelako eta glaziarra guztiak zaizkiolako. Horrelako urteak izendatzen dira, benetan gai hauek gizartearen garapenerako gai garrantzitsuak diralako. Glaziarrak dira zientzia, daukatelako oso artxibo garrantzitsua, aurrekoan ikusi genuen bezala. Glaziarrak dira ura, glaziarrak dira ekologia, glaziarrak dira kultura ere bai, eta glaziarrak dira jende asko eta askorentzako bizitzeko behar duten sustengua, edo glaziarretatik irtetzen den ura. Horregatik dira glaziarrak hain garrantzitsuak. Aurrekoan ikusi genuen pixka bat, barkatu. Glaziarretaz hitz egiten dugunean, normalen imaginatzen dugu, gero Einauteko erakutsiko dizkigun argazki ikaragarri politiak, mendietako glaziarrak, hemen Pirinioetan dauzkagun glaziar hauek, baina horrekoan Jeronimok esan zigun, munduan dagoen izotzaren 80%, oker ez baldin banago, izotz kontinentaletan dagoela, ez dira mendiko glaziar horiek, dira izotz masa handiak. Non dago munduko izotz kopuru handi hori? Eta hemen pixka datu gutxi batzuek eman nahi dizkizuet, nagusiena Antartida. Antartida beti ikusten dugu kontinente txuri hori hor hegoaldean, baina horrekoan esan genuen, ez du imaginatzen da, Antartida, nolakoa da Antartida? Antartida da pixka horrelakoa, Antartida da Australia 2 aldiz bezala, eta izotz lodiera, horrekoan esan genuen, izotz lodiera dauzka 2.000 eta 5.000 metro artean. Aurrekoan komentatzen genuen, imaginatu txindoki dauzkala 1.000 metro desnibel, jarri 5 txindoki, izotz kapa bat, Australia bezain handia dan 2 kontinenteetan. Hori da, Antartidan dagoen izotz puska handi hori. Horregatik esaten da, Antartidako izotza, bakarrik Antartidakoa urtuko balitz, itxas maila igoko litzateke 70 metro edo horrelako zerbait. Nun dago gehiago izotz asko? Iparraldean, Groenlandian. Groenlandia ere, irla oso handia da, gero Einauteko esango du zerbait Groenlandian inguruan, hori ikusten dezute, Iberiar Penintsula 4 aldiz bezalakoa. Eta hor ere, ez daude 5.000 metro izotz, baina 2.000-3.000 metroko izotz lodiera dago Groenlandiaren gainean. Pentsa, ez? 2.000-3.000 metrotako izotz puska. Eta hortikan, ateratzen dira horrelako glaziar politiak. Bueno, batzutan ikusten ditugu izebergak, badakigu izeberga zer dian, glaziarretako frente horietatik askatzen diran izotz puska horiek, gero poliki horrelako forma politiak ematen dituenak, ez? Bueno, izotz puska horiek batzutan oso handiak dira, ez dira izaten horrela Santa Clarako irla bezala, izaten dira benetan oso puska handiak. Eta horiek oso garrantzitsuak dira, pixka bat izotzaren iraunkortasunerako. Adibidez, 1986 urtean, Groenlandiatik askatu zen A23 izena zen iceberg bat, eta behiratze tamaina zeukan. Gipuzkoa eta Bizkaia bezain handia. Eta hori da, hor gelditzen da, izotz irla bat, poliki urtzen di joana, eta hori gure itsasoan eragina dauka. Nun gehiago dago izotz asko, masa handia? Beinatek oso ondo ezagutzen duen Campo de Hielo Sur edo ditze zaiona, Patagonia inguruan edo hegoaldeko Andeetan. Hor, eta hortikan ateratzen dira, hain ezagunak diran
glaziar hauek, Perito Moreno bezalakoak. Edo Europan adibidez, nun daukagu horrelako izotz masa handi bat. Alpeetan glaziarrak daude bai, baina izotz masa handia nun daukagu. Handiena da hori, Islandian dagoen Vatnajökull glaziarra, hau ere sekulako lehengo urtean hori nintzen. Kasu honetan dira 500.000 metroko izotz loiera, baina kasu honetan oso gauza partikularra dauka, eta da sumendi baten gainean dagoela. Sumendi aktibo baten gainean dagoela. Horren azpian dago aktibitate termiko bat, eta horrek ekarri ditzazke arrisku asko, ez? Eta begira ze tamaina daukan, sekulako izotz puska, sumendi baten gainean jarrita. Badauzka geologiak, badauzka batzutan fantasia bezalako gauzak, ez? Imaginatu sumendi bat, eta sumendiaren gainean jartzen dugu Euskal Herria bezain handia dan, 1000 metrotako izotz puska bat, eta ia ze gertatzen den. Eta gero, eta horretara etorri da gaur inaut, daude ondo ezautzen ditugun mendietako glaziarrak, adibidez Alpeetan segurazki ezagunenak, hau izango da ikertuenetariko bat, Lamar de Glas, edo nik inoiz ikusi ditudan glaziar ikusgarrienak Karakorun mendikatean, benetan dira autopistak bezala, ez? Oso leku berezia, oso leku ikusgarria. Azkenean, zergatik dira glaziarra garrantzitsuak? Nik uste datu hauek erakusten dutela ondo, ez? Munduko azarreraren 10% bat edo hartzen dutelako, baino munduko urgezaren 70% bat gordetzen dutelako, eta garrantzitsuena desagertzen ari diralako, edo aldatzen ari diralako. Horregatik dira garrantzitsuak. Eta horretaz guztietaz hitz egiteko, gaur plazara handiz, gonbidatzen dut, Eñaut Izagirre, hemen dauzkat hainbat gauza bere inguruan. Eñaut Izagirre euskalduna da, Elgoibarren jaioa, geografoa eta glaziologoa. Eta berak esaten duen bezala, hori baino lehenago mendizale sutsua. Hemengo askok bezala, nik uste Pirinioetan aurkitu zuen txikitatik bere inspirazioa, geografia eta glaziarretan hasteko, eta hortik abiatuz, Patagonian egin du lan, suaren lurran egin du lan, eta bereziki azkeneko urteetan Pirinioetan egin du lan asko. Gaur egun badakigu Pirinioetako glaziarren egoera nolakoa dan, Eñaut eta bere taldekideek egiten duten lanari esker. Darwin mendikatean gidatu ditu, antolatu ditu eta parte hartu du ikerketa desberdinetan. Bere doktorautza suaren lurraldean egin zuen, bertako glaziarretan, eta horretaz gain, Svalbarden ere ibili da, Alaskan, Andeetan, eta esaneten bezala, bereziki Pirinioetan, bere txikitako inspirazioa izan zen leku horretan, gaur egun ere bere ikerketan nagusiko gako dira, ez? Gaur egun, Pirinioetako Ekologia Institutuan egiten du lan, ikerketa Pirinioetan, eta 2024 urtean, akaso hemengo batzuk ikusiko zen duten, Euskal Telebistak eginda, zuzendu zuen glaziarrak agurtzen, saioa, ezagutzez palin behar zute, gogoratu izen hau, glaziarrak agurtzen, 4 kapitulu dira, eta benetan oso ondo egina dago, eta nik uste saritu izan zala nunbaiten ere. Hortaz, nik esango nuke, Eñaut da zientzilari ona, da oso pertsona atsegina, da langilea, eta gainera bere lana pasioa handiz egiten du. Hortaz, Eñaut, zurea da hitza. Iluntze hon, eta eskerrik asko Asier aurkezpen honengatik, baita Alberto ere eta Malur elkarteari gonbidapenagatik. Ia esan plazerra da Tolosara etortzea. Izenburu nahiko erreza jarri diot itzaldi honi, baina izan ziteken baita ere glaziarretarako bidaia nahi badezue. Azkenean alako bidaia bat ingo degulako, glaziarrak ezagutu eta hainbat ikertu ditugun kasu ona ekartzeko, ez? Normalean, dio, ikerlaria naizela eta ikerlari hitza pixkat erreparoa sortu dezake, ze txapa emango deten gaur. Eta normalean ikerlariok gure lehenengo abizena erabili dugu gure artikuluak eta publikatzerako orduan, ez? Baina gaurkoan nahi detena da bigarren abizenaz hitz egitea. Estibaritz edo Estibariz, Tolosatik datorren abizena, nire aitona monak edo Elgoibarren esaten dugun bezala aitxitxa eta amama, Tolosarrak zian, nire ama eta nire izeko, bi alaba, Tolosan jaio zian, da gero juntzian Elgoibarrera, eta, karo, imaginatzen zazue,
Tolosati datozen bi aiztek ze eman ziguten guri txikitatik, ez? Inautietarako, ez? Giro hori, txaranga giroa, gero urte askotan izan detena, eta Tolosarekin lotura berezia gaine izan dut, baita amaren eta izekoren lehengusuak bertan bizi dialako gaur egun. Eta ikusten zuen bezala, zientzia zaratago, badago afizio eta hobi bat, ez? Musika dana, eta hori, segurazki, Tolosatik etorri zaigun zerbait da gure familian. Beste afizioa edo beste hobia izango litzateke txikitatik jaso detena mendiarekin lotuta, ez? Kasu honetan batez ere Pirinioak izan ditugu gure azleku, gure iaia sorleku eta nolabait bigarren etxe, ez? Oso buruan daukat 7 urte nauzkan edo 6 urte nauzkan argazki honetan, Taion mendirako bidean, nola, ez, Gabarniku zirkua eta Ordezako eta Monteperdioko Parke Nazionaleko elur iraunkor horiek nola mantentzen zean, ez? Gaur egun ez da oso ohikoa, batez ere uda amaieran ez da hain ohikoa, ez? Horrelako irudiak izatea. Eta, nik uste horrek txikitatik halako galdera batzu sortu zizkia da, ez? Nola zan posible, elurrak, iraunkorra dian elurrak, Pirinioetan izatea, glaziarrak, eta bar. Eta horrek eraman nindun, geografia ikastera, ez? Geografia Euskal Herriko Unibertsitatean, izan zitekeen geologia zierre bezala, edo lurraren zientziekin lotutako edozein beste karrera, batez ere geografia fisikoa, hau da, gure paisaia, gure erliebeak ulertzeko saiakera horrekin, ez? Nola dan posible, gure mendietan dauzkagun paisaia hauek nola lantzen dituzten agente edo eragile ezberdinek, kasu honetan izotzak, ez? Pirinioetako glaziarrekin hasi nintzen, oso txikiak zian glaziarrak da, lehenengo ikerketa batzuk egin genitun, nik gogoan eukan glaziar handiagoak ere ezagutzeko, eta pixka glaziologiaren munduan halako lehen astapen batzuk egiteko, batez ere ondo formatzeko. Eta horrek eraman nindun Patagoniara. 2013 urtean, master bate egiteko autu hartu nun, eta Patagoniarako bideia izan zen lehena. Eta horrezkero, zientzia, mendizaletasuna, espedizioak eta munduko hainbat eta hainbat tokitara joateko aukera izan dut, beti glaziarrak eta zientzia oinarri hartuta, ez? Azken adibidez, 2024 urtean egin genuen halako trabezio bat Alaskan, ipar hemisferioko 5. izotz eremu edo Campo de Hielo esan duna zierrek gurutzatu genuen bertan, Juno izena daukana. Eta, beti izan dira halako inguruneak, beti glaziarra eta lurrarekin lotuta daudenak, ez? Orduan, niretzako azkenean nire ambientea hau da, ez? Nire bulegotxoa hau da. Normalean gure denboraren 5% bakarri dana, baina benetan gure ikerketei bide ematen diena, ez? Lurra eta izotza dira gure elementuak, bertan ordu asko pasatzen ditugu, kaso batzuetan behatzen bat edo beste ere jarri izan dugu arriskuan, ordu gehiagik pasa izan ditugulako zulo hauetan sartuta, pixkat elurrak edo izotzak kontatzen diguna ulertu alizateko, ez? Inguru hauek dira gure paradisuak, ez? Hor ikusten dituzue 2 pertsona, 2 lagun, Junoko izotzeren montan, txiki-txikia gera, izotzeren handi batian, eta pixkanak azoaz ohartzen glaziarrek ze garrantzia daukaten gure planetan, ez? Eta glaziarrez gain badago beste kontzeptu bat gaur hona ekarri nahi detena, eta hori da kriosfera. Kriosfera edo gure planetako lur izostua nahi badezu, edo planeta izostua. Hau da, ura egoera solidoan dagoen esfera guztia. Hori, segurazki entzuna izango dezue, krios grekerati dator, hotza esan nahi du, orduan gure planetako esfera hotza, ez? Gure esfera hotza, halako familia bat izango baliz bezala, barreiatzen zaiguna gure planetan, ez? Izotz kontinentaletatik, hasierrek komentatu duen bezala, gaur egun Antartikan eta Groenlandian, baina baita ere, goi mendiko eta beste eman mendikatetako glaziarretara, lurrazpiko edo lurrean daukagun permafrosta edo lurzoru izostua, itsasoko edo ibai eta lakuetako izotza, izotz mendiak, izebergak, izotz plataformak, hainbat eta hainbat kontzeptu glaziarrekin eta kriosferarekin lotuta daudenak, ez? Elementu guzti hauen nolabait gure txikitatik ezagutu dugun uraren zikloaren parte dira, baina zergatik dira uraren zikloaren parte? Balako pausaleku edo atxeden leku bat sortzen dutelako ur molekulengan. Hau da, elurra egiten du, elur hori pixkanaka pilatzen dijoa, izotza sortzen da, glaziarra sortzen zaizkigu, eta ur molekula horiek gordetzen zaizkigu glaziarretan. Gero pixkanaka joango zaizkigunak berriz ere
ur sistema hortan sartzen, lurrazpiko uretan, ibaietan, lakuetan. Hortaz, halako aldaketak sortzen baldin baditugu ziklo honetan, edo glaziarretan, zikloa bera ere izango da aldatzen hasten dana, ez? Hortaz, kriosfera hartuko dugu gure planetako 5. esfera nagusi bezala, sistema klimatikoa ulertzeko hobe beharrez ulertu behar deguna. Pentsatu zazue, halako oial txuri bat, oso lodia izan daitekena, kasu batzuetan, eta hemen Antartikaz da gertzen adibidez, nolabait eguzki erradiazioari halako izpilu bat sortzen diona, ez? Kasu askotan hain txuri izan da oso altua dana, albedo bezala ezagutzen dana, ez? Zenbat eta txuriagoa dan elementu batek, erreflexu gehiago sortuko du, gero eta ilunagoa dan batek gehiago xurgatuko du. Udan, kamiseta txuriak nahiago ditugu, freskoago egongo geralako, kolore beltz duen kamiseta batekin, segurazki bero asko jasango dugulako. Gauza berdina da albedoa, gauza berdina da eguzkiarekin daukagun erlazioa. Bai, orduan pentsatu, zenbat eta esfera hau, kriosfera hau zabalagoa izan, halako planetaren oskailua handiagoa izango dela. Ados. Orduan, badauzkagu izotz kontinentalak, eta hor hasierrek aipatu du, Antartikan daukagula gaur egun gure planetako izotzaren 180, hau da, zati handiena, eta Antartika da, hemendik eta mende amaierara daukagun galderarik handiena. Zer da gertatuko dena Antartikarekin? Azkenean, ez bakarrik glaziarretan, baizik planeta guztian aldaketa asko honen menpe daudelako gaur egun. Baita zirkulazio atmosferikoa baita ere. Eta beste izango litzateke adibidez Groenlandia, 2. izotz kontinental hori, gaur egun gure planetako uharterik handienean dagona, Groenlandia 180 inguru glaziarrek hartua dago, eta hemen badago, azken hamarkadetan gero eta azkartzen ari dan prozesu bat. Badakizue klima aldaketaren kontestuan artikoa badala pixka bat gehiago berotzen ari dan gune bat, ez? Eta horrek sortzen duna da, itsaskorronteak ere berotzen ari zaizkigula. Hortaz horrek, zuzenean glaziarren aurrealdeetan eragina dauzka, izotz erorketak, izotz apurketak, gero eta ohikoagoa dira, eta hortaz glaziarrek ezin dute oreka hori mantendu, eta gainera ez dakit irudi hontan, satelite irudiak asko maite ditugu geografoek, eta ikusten dezuena da batetik elurra, ez? Oso txuria dana, albedo oso altua daukana, eta izotza, pixka bat ilunagoa dana, ez? Marroiskagoa, grisagoa, urdinagoa. Eta tartean, badia beste bat elementu. Zergatik? Lehen, ohikoa zen, Groenlandia ia guztian elurra itsasmailera arte jaistea. Gaur egun, gero eta altueran goragoa da gelditzen gure elur geruza hori. Hortaz, izotza agirian dago. Izotz hori urtuala, ur likidoa, hau da, lakuak sortzen zaizkigu. Eta laku horiek ilunagoak izan da, xurgapen gehiago sortzen dute. Orduan hor gaude atzera elikadura batean, horrelako retroalimentazion esaten dena, inglesez feedback, non positiboki zaigun amplifikatzen urtze prozesu bat. Eta Groenlandia beraz, urrengo urteetan bada pixkat glaziologoentzat edo glaziologia komunitatearentzat ikergai izaten ari dan puntuetako bat. Eta gero dauzkagu mendiko glaziarrak. Hasierrek komentatu duen bezala, izotz kontinentaliz aparte, gaur egun munduan gutxi gora bera 270.000 glaziar dauzkagu. Mendiko glaziar bezala ezagutzen ditugunak. Normalean, glaziar bat zer dan ulertzeko ohikoena dana, ez? Googleen glaziarritza jarriko bagenu, segurazki horrelako zerbait agertuko litzake, ez? Kasu honetan adibidez Zelanda berrian. Eta argazkia berabiltzen dut, nahiko aproposa dalako glaziar bat zer dan esplikatu alizateko. Normalean aurrelako eskemak ere erabili dira, ez? Halako glaziar simpletan, badaukagu pilaketa eremu bat, ez? Goi eremu bat, non elurra erortzen zaigun, elur hori normalean temperatura gotzagoa dianez, uda sasoian ez da urtzen, eta urrengo neguan, elur gehiago etorriko zaio, ez? Pixkanaka, masa irabazten dijoa, glaziarrak berak hasten dira mugitzen, mugimendua da glaziarren gakoetako bat, edo ezaugarri nagusietako bat, eta beheren mura iristen dianean urtzen hartzen zaizkigu. Zergatik, temperatura pixka batxo bat altuagoa dialako, izotza agerian dago, eta izotza ere hasten da desagertzen edo urtzen. Eta tartean badago lerro bat, ez, nahiko imaginarioa da dana, eta horri ditzen diogu oreka lerroa, edo linea de ekilibrio gazteleraz. Eta hau normalean dago altuera batean. Altueran gora egiten badu, glaziarra goraka joango da. Altueran bera egiten badu, glaziarra beraka edo handitzen edo hasten hasiko zaigu. Ulertuko dozue gero hori asko hobeto Pirinioetako glaziarrekin. Gero badauzkagu glaziarrak, mendiko glaziarrak ere dianak, baina kasu honetan asko ere konplexioagoa dianak. Handiagoa dia,
adar ezberdina dauzkate, ibai arroak izango balia bezala, arro hidrografikoak dian bezala, ez? Arro edo adar ezberdinak gehitzen dijoazenak, eta azkenean mingain edo aran glaziar bat sortzen dutenak. Kasu honetan, zenbait eta glaziar handiagoak izan, erantzun denborak ere asko zen motelagoak izango dira. Hau da, gaur egun gertatzen nahi dena, segurazki erantzunak beranduago izango ditu. Aldiz, Zelanda Berriko glaziar txikietan, momentuan gertatzen dan horrek, erantzun zuzenak izango ditu urte hortan bertan. Eta, ikusten duzuen bezala, badia morrenak, morrena horietatik lakuak sortu daitezke, lakuak askotan oso handiak izan daitezkenak, ziklo hidrologikoan pentsatu, azkenan urtze urak dira, gero pixkanaka zikloan sartu eta itsasora arte iritsiko dianak. Ados. Orduan, karo, kontzeptu guztionekin, eta hasierrek aipatu du, ez? Joan zen urtean 2008 glaziarren babeserako nazioarteko urtea izendatu izanak, elementu nagusi bezala dauka, ados, gure urgesaren, planetako urgesaren kopuru handiena, ia 3/4 glaziarretan dago gordeta. Hau da, ur erreserba bezala izugarrizko garrantzia daukate. Non? Batez ere, arroietan, ez? Komunitateak bizi baldin badia, adibidez, Himalaian edo Asiako goi-mendian, Peruko handetan, edo hande zentraletan, edo beste hainbat eremu askotan, ez? Eta gainera, urremari hori, ez? Urtze horiek ematen dijoazen heinean, ibaien emariak ere erregulatu egingo zaizkigu, ez? Kasu batzu jartzearen. Gaur egun, Asiako goi-mendian dauden glaziarrek gutxi gora bera 2 bilioi pertsona, hau da, gure planetako biztanlerien 125, elikatzen dute urez. Elikatzen dute urez edateko, elikatzen dute urez irrigaziorako, da nekazaritza lanetarako, elikatzen dute urez hidroelektrika edo energia nahi badezue garbiago bat sortu alizateko. Bai. Beste aldean izango dituzke adibidez, mendiko beste hainbat glaziar, non eragin hori baino beste eragin zuzenago bat daukaten. Adibidez, Islandian, non ez dagoen apenas komunitaterik inguru horietan, eta ur guzti horiek zuzenean, itsasora iritsiko zaizkigun. Hortaz, gaur egun, mendiko glaziarrak badia itsasmailaren igoeran kontribuzio edo aporte handiena edo handienetako bat ematen dutenak. Pixkanaka hori da aldatzen, beste elementu batzuk ere idealako sistema honetan sartzen, ez? Adibidez, Groenlandia edo Antartika. Orduan, glaziarrak berdin nahi badezue izotzezko errekak. Bai, izan ziteken hori ibaia nahi badezue, baina beste eskala batean, kasu honetan eskala geologiko batean. Mugimendu bat behar dutelako. Goi eremuetan pilatu, pixkanaka deformatzen hasi, grabitatearen eraginez mugitzen hasiko zaizkigu, glaziar epelak baldin badia ura egoera likidoan egongo da, alako lubrikazioa ematen, eta horrek azkarrago mugitu araziko ditu glaziar hauek. Eta hemen jartzen dizuet adibidez, Europa kontinentaleko glaziarrik luzeena, Ales glaziarra, Alpeetan, segurazki askori ezaguna egingo zaizue. Eta nik, glaziologo bezala lagun asko dauzkat munduan, eta eskatu nion Suitzako lagun bati, ea posiblezun Ales hontara joatea, niona Tolosara etorri eta zueri erakusi aldizateko glaziarrak mugitu egiten diala, ez? Eta gintzian, lako egun bateko time-lapse edo argazki sorta duen bideo bat, ikustezu jendean hona idan, gora eta bera oinezian, eta glaziarra mugitzen nahi da, ez da? Segurazki ez, esango dira posible da. Pentsatu behar dezuena da eskala guztiz ezberdin batean gaudela. Gauza da giza eskala eta beste gauza da eskala geologikoa. Glaziarra gutxi gora era urtean, egunean barkatu, 1,5 metro, 2 metro egiko da mugitzen. Glaziarrik handiena, edo azkarren mugitzen den glaziarra gaur egun planetan, Groenlandian dago, eta gutxi gora bera 50, 100 metro inguruan mugitu daiteke egunean. Baina, nik esan nion, egia horrelako irudi bat, baina joan zaitez eremura, joan zaitez mingainera, joan zaitez pixka bat prozesuak aktibo dauden eremu hortara, eta egidazu bideo berdin bat. Eta hau da aterazuna. Eta hemen ikusten duzue badagola zerbait, badago ez, biziduna dan zerbait, badago dinamika bat. Mugimendua dago, izotza mugitzen nahi da, garraioa aida eragiten, arrokak daude, arrokaiek mugitzen nahi dira, pitzadurak handitu, txikitu, tensioak daude. Oain pentsatu zazue efektu berdin hau, milaka urtetan, aran guzti hauetan, goimendiko aran guzti hauetan, horrelako bulldozer edo lan obra bat izango baliz bezala, mendi guztiak igatu, materiala garraiatu, eta ondoren energia galtzen dutenean, sedimentuak eman eta metatzen, ez? Hau da azkenean glaziarren lana. Glaziarren lana da gure mende hauetan
eman diguten lorratza da gure oinazea, ez? Gure paisaia hauen balio naturala nahi badezue. Glaziar berdina, bere garaian handiagoa zana, gehiago edatzen zana, aran guzti hontan izugarrizko higadura sortuzuna, eta baita gaur egungo paisaje alpino edo nahi badezu egoimendiko paisaian erabateko garrantzia duna, ez? Estrukturala da geologiaz aparte. Orduan, bueno, pixkat pentsatu zazue zein izan den glaziarren lan hau, ez? Orain dela gutxi adibidez, Zelanda berrien izateko aukera izan dut, eta bueno, bada beste muestra bat, edo beste eredu bat, non glaziarren lana oroar ia hegoaldeko Alpe guztietan ikus daitekeen, ez? Morrena dauzkazu, alboko morrenak, aurre aldeko morrenak, hemen oso agerian alboko morrena bat, aintzira glaziarrak, bai, hortaz, pentsatu glaziarrak ze edadura izan zuten inguru guzti hontan, ez hain milaka urte atzera egin, da, hau oindala 200-300 urteko glaziarrak izan daitezke, adibidez, izotzaro txiki bezala ezagutzen den aldi hotzago batean, gero aipatuko detena. Milaka urte atzera egingo bagenu, eta milaka urte esan dut, 20.000 urte atzera egingo bagenu, azken izotzaldian gaude sartuta, eta kasu hortan Euskal Herrian badia glaziarrak izandako gune oso aberatsak, adibidez Belagoako arana. Gure Euskal Herriko aran nagusienetako bat. Gero badago hemen Tolosatik oso gertu daukazuen beste adibide bat, adibidez Arritzaga aranean, Plazerra Handiz Asier eta biok bisitatu genuen glaziarrak agurtzen programaren arira Aralarren eta Monteperdioko glaziarren arteko loturak lantzeko asmoarekin, eta saio hori ez badezu ikusi, benetan gomendatzen dizuet, ze oso divulgatiboa da eta oso ondo ulertu daiteke. Hortaz, badia ez, halako aran glaziarrak, U-formako aranak, erliebe formak, glaziarren iraganeko lana, iraganeko presentzia erakusten dutenak, ez? Baina gaur egun ere badia glaziarretan, informazio iturri izan daitezkeen artxibo horiek, ez? Naturalki ulertu daitezkenak. Adibidez non? Izotzean bertan, ez? Izotz laginak aterata. Izotzak aire burbuila dauzka, aire burbuila horiek izotza sortu da momentuan harrapatuta gelditu zian, hau da, izan daitezke dela 1000 urte edo 100 urte, izotza sortzen da, aire burbuilak harrapatu eta momentuan zegon aire konposizio hori, konposizio atmosferiko hori, gordetzen zaigu aire burbuila horietan, ez? Gero analizatu edo ikertu daitekena, ez? Adibidez, hemen Svalbarden egindako ariketa batzuetan, edo baita gaur egun daukagun erregistori luzenetako batean, eta hori dator Antartikatik, hain hotza dan izotz hortatik, non oso ondo gorde zaigun informazio guztia, eta horri esker, konposizio atmosferikoa kontuan hartuz, nolabait egin dezakeguna da temperaturaren rekonstruzio edo berreraikitze bat, ez? Eta horrela badakigu gure planetak azkenengo 2 milioi urtetan, da batez ere azkenengo milioi urtean, izan ditula alako aldi hotz eta aldi beroen arteko txandakatze bat, ez? Aldi glaziarrak eta aldi interglaziarrak. Aldi glaziarrak oso luzeak izan dianak, kasu askotan, 50.000, 80.000 urte artekoak, eta aldi beroak edo interglaziarrak 10.000, 12.000 urte ingurukoak. Azkena, neregan datorren hau, Holozeno bezala ezagutzen duguna adibidez. Orduan, pentsatu zazue, gaur egun Alaskan edo Patagonian edo beste dozein izotzeren mutan daukagun paisaia, etxe ondoan genunkagula. Hau da, Pirineoak izan zitezkeen hau hain dela 40.000 urte, non eskia jantzi genitzazkeen Belagoako aranean, eta ia independentziaren omenez, ez, Kataluniara arte iritsi, nolabait. Hortaz, pentsatu, eskiatzaile batentzat, eta Tolosa ere bada eskiatzaileen sorterri oso aproposa, ze plazer izango zen aukera hori izatea, ez? Orduan, pentsa baita ere, Pirineoetan, edo Pirineen iparraldean, mamut arrastoak daudela, garai hontakoak. Hau da, klima insanotza, hainbeste glaziar, animaliak, fauna ere, guztiz aldatu zala, edo ni Elgoibartarra izan da, mutrikun, badialain batetan bako bazulo, ere mukastikoa izan da, non elur oreinaren arrastoak agertzen zaizkigun garai hontan, ez? Orduan, pentsatu, badialain batetan bat aldaketa, 1000 urtean pasadianak, baina azkenean gure etxe ondoan, gure auzoan bertan ikusi daitezkenak, ez? Eta orain ekarri pixak gure gana, ez? Nolabait ja gizarte hontan, nondik gatozen, pirineismoa zai naiz, alpinismoa zai naiz, noiz sortzen zaigu hau? Nolabait, hotzagoa zen, garai batean, non glaziarrek aurrera egin zuten, da hori da izotzaro txikia,
bai, gutxi gora bera, gaur egungo temperatura baino gradu bat, gradu eta erdi berago zegoen gure planetako temperatura, eta hortaz glaziarrak haunditu egin zian, hazi egin zian, eta mendietan bera etorri zian. Eta horrek eragiten du adibidez alpetan, glaziarrak dragoi bezala identifikatzea, ez? Arriskutsua zian, mendiko txabolak apurtze zituzten, animaliek mendian bera egin bar zuten, baina batean interpretazio hori hasten da aldatzen. Ilustrazio garaia da, lehenengo naturalista, lehenengo ilustratuak mendian ibiltzen hasten zaizkigu, eta hor hasten da alpinismoa sortzen, ez? Lehenengo mendizale horiek nolabait. Eta garai berdinean, Pirineotan ere baduzkagu pirineistak, adibidez, kartografoak, pintura asko sortu zituztenak, idatziak, garai hotzago honen azken erregistro bezala gordetzen ditugunak, ez? Hau adibidez, Monteperdidoko ipar aurpegia da, hor atzean daukazuena, ez dauka zerikusirik gaur egun daukagun perspektibarekin, ez? Pinetako balkoia justu Monteperdiko glaziarraren muturra edo mingaina izango litzateke. Bai. Eta hortan, balio natural hortaz gain, ez, badago kulturala dan ondare bat, bale? Eta hemen jarri nahi beste adibide bat, adibidez, Binemaleko mazizoan pasasana, ez dakit, ubikatzen dezuen, Frantzian gaude, justo Bujaroloko lepoa pasa, eta Gabarniko zirkoaren amaieran, Binemaleko mazizo metamorfiko oso ederra. Eta hemen bada gauza kurioso bat, imaginatzen ikusiko dituzuela, jada hiru zulo, hiruko bazulo, bai, 19. mende amaieran, Henry Russell kondeak mendia alokatu egin zuen urte askotan, bere udako, izan dezagun, aktibitateak, nahi badegu, ez dakit, parrandak bertan egin alizateko, ez? Eta zuloak egin zituen, glaziarraren gainean, garai hortan, segun glaziarraren gainean, hau da, areta handiagoa, zabalagoa, lodiagoa zan glaziar batian. Bai, gaur egun zer da ikusten duguna? Glaziar hartatik, ez? 19. mendea amaieran zan glaziar handi hartatik, gero eta txikiagoa, gero eta zokoratuagoa, gero eta murritzagoa eta geldoagoa dan glaziar bat gelditzen zaigula. Eta kobazulo horiek dauzkagu gaur egun 50 metro goran eskegita, eskalatzailea danak egin beharko du iaia bi largotako eskalada bat bertako kobazulo horietara iritsi ahal izateko. Hortaz hor badago beste evidentzia bat, glaziarren mehetzean olako izaten nahi da, batez ere izotza txikiaren ostetik, ez? Berdina adibidez handeetan zibilizazio asko izan dira, segurazki ezagunenak inkak izango zian, da beraiei esker eta gaur egun inkengatik jaso duten tradizioarengatik, bertakoek, edo bertakoen aitonamonak, apuak, mendietara joaten zaizkigu hiltzen dianean, ez? Horregatik mendi sakratuak dira, apuen bizilekuak, badago, ez? Nolabait, kultura ondare bat, iaia sentimentala edo mistikoa izan daitekena kasu askotan, ez? Eta ikusten duzu jende desente, ofrenda edo alako opariak egiten mendiei, apuei, bertan biziti alako. Eta segurazki garantzia zuzena izango du, azken finean, behientzako bizitokia dialako, bertako elurrak, bertako izotzak, beraien bazka animalien ur iturri ere badialako, ez? Horregatik hor badago ere lotura bat glaziarrek goimendietan, batez ere arrogoietan daukaten garrantziarekin biodibertsitatea eta ezeguneak modulatu eta erregulatzerako orduan, ez? Gero badago beste kasu bat, glaziarrak ere izan daitezke arrisku naturalen zorleku, ez? Eta adibidez hemen jartzen dizue 2022ko kasu hau, segurazki ezaguna egingo zaizue, Dolomitetan, Marmolada mazizoan, izan zan horrelako izotza apurketa handi bat, ur asko bildu zan glaziarraren azpian, hor ikusten da marka bat, urdinagoa da izotza, horrelako lerrotxo bat, hor ur asko bildu zan, eta ur horrek sortu zuen horrelako irristapen bat, eta kolapso bat, non izotz guzti hori, izotz masa hori bapatean erori zan Marmoladako ohiko ibilbidera, 11 pertsona eraman zituen aurretik, eta badan zerbait gaur egun, gero eta mendirako joera gehiago daukagun hontan, elur jauziekin gertatzen den bezala, kontuan hartu beharreko zerbait, ez? Glaziarrak agian ez daude hain egonkor, eta ere izan daitezke arrisku batzuen zorleku, ez? Edo, hasierrek esan duen bezala, zer gertatzen da glaziar bat sumendi baten gainean baldin badago eta sumendi hori aktibo egoteaz gain erupzio batean sartzen baldin bada. Horrelako, ez, urtze oso drastiko, oso intentxo eta azkarrak ematen zaizkigula, ez? Orduan, ur asko biltze zaigu glaziarraren azpian, azkenean izotza urtzen nahi dalako,
eta urak beti bilatzen du bere bidea, ondo dakizuen bezala, uholdeekin adibidez, eta Islandian oso ohikoa dira horrelako uholde nahiko handiak, ezagunak, kasu askotan, uharteari buelta ematen dioen errepide bakarra ere aurretik eraman dezaketenak urte batzuetan gertatu izan den bezala, ez? Eta gero beste arrisku batzuk, gaur egun gero eta nolabait ezagunago egiten ari zaizkigunak, eta hauek dira ingelesez glove bezala ezagutzen dianak, aintzira glaziarretatik edo laku glaziarretatik eman daitezkeen bapateko uholdeak. Eta zergatik dira bapatekoak? Pentsatu behar dezue hemen glaziar bat etorri zala, mingain bat etorri zala, izugarrizko glaziar bat, ez? Sedimentuak ekarriz, garraio emanez, metatzen dijoa, morrenak dijoa zeratzen, morrena hortan sedimentua daude, arrokak, material fina, baina ez dago kontrolik. Glaziarra dijoa hor, alduna egiten, energiaren arabera utziko dugu bloke bat hemen, eta ez dago inungo urtegi baten egin daiteken bezala, ez? Indarren analizirik. Hortaz, glaziarrak uste ditu hor sedimentuak, glaziarra pixkanak atzera egiten dijoa, eta atzera egite hortan, urtzeurak nun batuko zaizkigu? Morrenaren eta glaziarra aurrealdearen artean, lakuak sortuz. Glaziarra gero eta txikiago egin, gero eta atzeratuago, arro hori, morrenaren eta glaziarren artean, gero eta handiago, gero eta ur volumen gehiago, presio indar handiagoa. Iristen da puntu bat, non presio indar horrek morrena zulatu dezakeen, modu oso impactate batean, edo oso violento batean, eta horrelako uholde batzuk sortu, glove bezala ezagutzen direnak, kasu honetan adibidez etxe bizitza bat ere ia arriskuan jarriz, eta komunitate behan dauden komunitateetan eraginak izan gauza hauek ez baldin badia kontuan hartzen, ez? Orduan, gauza guzti hauengatik, eta pixka glaziarren mundu hontan, azkenengo urtetan ikusten nahi geran, mehetze eta atzera egite tasengatik, UNESCOk, Nazio Batuen Erakundeko organismoak, izendatu zuen 2005 urtean nazioarteko glaziarren babeserako urte bezala, ez? Eta martxoaren 21, larun bat honetan izango dana, glaziarren nazioarteko egun bezala. Hortaz, gaurko hitzaldi ere izan daiteke larun bat honetako halako goraipamen edo zorion egun bat nahi badezue. Datuak oso positiboak ez dian arren. Eta, nik beti izaten dut, azkenan naiz lani, bezi lantalde bagera, eta gure kasuan, Pirineotako Ekologia Institututik jende asko gaude glaziarren atzean, bai Pirineotan, eta beste kasu batzuetan, baita beste mendikate batzuetan ere. Hau da, gaur jarriko dizuean grafiko edo mapa edo ulertu behar dizuen irudi bakarra. Ez dut txapa gehiago ez dizuet emango. Ez da oso ondo ikusten, baina irudi ikusita imaginatzen duzuen mapa mundi edo gure planetako mapa baten aurrean gaudela, ez da. Pentsatu behar dezue gaur egun glaziarretan aritzen geran komunitateak gai dala munduko mendiko glaziar guztiak analizatzeko. Nola egiten dugu hau? Satelite irudien bitartez. Satelite ugari dauzkagu planetan eta satelite irudi hauei esker gure planetaren erliebea oso ondo ikusi dezakegu. Eta hortaz, egiten duguna da erliebe bat bestearekin alderatuz. Erliebea berdina da, ez? Bai, berdina da, baina glaziarrak aldatzen ari baldin badia, mendia aldatzen ez bada, baina glaziarra bai, glaziarrak norbait erantzun bat emango digute. Ikusiko duzu gero zergatik esaten duten hau. Orduan, kolore urdinak, glaziarrak handitzen, hazten, edatzen, nahi badezue. Kolore gorriak, txikitzen, murrizten, izotza galtzen. Zer da gaientzen dana? Ikusten duzuen bezala, kolore gorria, ez? Gaur egun, gure planetako glaziarrik gehienak, iaia guztiak, mehetzen eta urtzen nahi zaizkigu, eta zenbat eta erpin hau edo mutur hau vertikalagoa edo luzeagoa izan, are eta tasa handiagoetan, edo muturrekoetan edo estremoetan nahi badezue. Mundu guztiak kontuan hartuta, gure mendiko glaziarrek urtean 230 gigatonelada galtzen dituzte. Eta izango dira, eta zer da gigatonelada bat? Informatikariak, gigak zer dian. Gigatonelada bat izango litzateke kilometro kubiko batean sartzen den ur guztia. Kilometro kubiko bat izango litzateke kilometro karratu bat eta txindokiren altuera. Hau da, 1000 metro edo kilometro bat altueran, kubo bat. Eta hor, sartu behar dugu ur guzti hori gigatonelada bat izan dezagun. Zenbat ur da hori? Adibidez,
igerilekuetan neurtuko bagenu. 10 igerileku, 100, 500, 1000, gutxi gora bera, 300.000 bat igerilekutan sartzen den ura, izango litzateke gigatonela bat. Orain, biderkatu hori, 250ekin, urtean galtzen den, edo urtzen den, edo sistema hidrologikora dijoan ura zein dan kontsidatu alizateko. Bale? Ikusten zuen ondo den baliorik muturrenekoak, estremoenak, badibidez, Hego Andeetan, edo nebezue Patagonian. Bale? Eta orduan, gure lehenengo bidaia gaur hori izango da, Patagonia behingo dugu egan, nahi badezue. Bertan egin un masterra, 2013a da, pixkana gaztezera glasiarren munduan sartzen, eta ohartzen zerana da, zaudela eremu batean non pixkat euskalduna izan da, eta abentura zalea, eta mendirako grin horrekin, aukera asko dauzkazula espedizio zientifikoetan parte hartu ahal izateko. Eta hala izan zen, eguraldi honarekin agertu ginen Monte Sarmientoko Tierra del Fuegoko eremu hontan, bapatean urrengo gunean ja elurretan aizun, Patagonia berdin, 4 urtaroak egun batean, segurazki hori entzune izango dezue, ez dakizun dagoen glasiarra, ez dakizu biderik bagote dagoen, askotan basoak oso trinkoa dira, bideak ere zuk sortu behar dituzu, ez dagolako ia ezer, posible da historian mendizaleren bat, ezagunak izan dianak, Eric Shipton eta hauek, inguru horietan ibili izanak, baina ez dakizu oso ondo ere nundik joan dian, da beti zabiltza horrez, historiaren eta gaur egungo teknologiaren artean zientzia egin nahian, ez? Patagonia da gaur egun, gure planetan daukagun, eskualde nahi behizue, handi eta derrenetako bat, niretzat gutxienez, baina batez ere oso muturrekoa dana. Non, badaukagun, halako ardatz bat, bizkarrezur bat, handeak, iparretik egora, gero pixkarraka ukertzen zaizkigunak ekialderantz, eta hor badauzkagun glasiarrak, hasieran sumendien gainean, halako txuria dian, borobiltxoa dian mendiak, gero pixkanaka izotzeremuak, ipar eta ego izotzeremuak, hasierrak aipatu ditunak, edo baita ere Tierra del Fuegon, hor ikusten duzuen Darwin mendikatea, edo Kordillera Darwin mendikate hori, ez? Horrek zer sortzen du, handea dauzkagu, oso altua dian mendiak, fronteak Pasifikotik datoz, etengabe, zergatik, Hego hemisferioan latitude hauetan, lur eremu bakarra itsaso gainean dagona, eremu hori dalako. Hortik gora, 45 grautan daukagu Hego Afrika, Zelanda Berria ere inguru hortan dago, baina bestela etengabe, Hego itsaso hontan datozen fronteak datoz Pasifikotik, eta horre sortzen du alako orografikoa dan efektu bat, izugarrizko euriteak eta elurteak mendebaldeko kostaldean, Txileko fiordoak, kanalak, foen efektua, asko idortzen zaizkigu aire masak, eta halako pampa edo idorrak dian, iaia desertuak izan daitezkeen Argentinako lautadak, ezagunak zaizkigunak. Eta batez ere zer, haizea, oso ikoa dana inguru guzti honetan. Era berean, Patagonian gaur egun dauzkagu, asko aldatzen nahi dian glasiarrak, eta asko aldatzen honek esan nahi du, halako irudi konparaketak asko ere biltzen ditugu, glasiarrak nola aldatzen dian ikusteko, baina hemen benetan gertatu dana jada aizan pasatzen, hau da, masa balantze negatiboak aizien gertatzen urteetan atzera. Kasu honetan adibidez, Darwin mendikateko glasiarrik handiena da, nik masterrean ikertu nuna, eta glasiar honek 100 urtean 15 kilometro bintzitun atzera. Baina 100 urte horien barruan, 12 kilometro 30 urtetan bakarrik izan zian. Noiz, azkenengo 30 urte hauetan. Orduan, pentsatu, ze nolako aldaketak bizi izan dituzten bertako glasiarrek, era berean, nahi badezue, naturzientzietan zalea baldin bazete, bada ere aukera bat, hemen terreno edo eremu berriak egitea sortzen dauzkagu eskura, non vegetazioa kolonizatzen hasiko dan, eta bar. Hortaz, historia honekin, jaso nun baitere National Geographic-en beka bat, beste espedizio bat burutu alizateko, egoaldeen egoaldeen gelditzen zan izotze eremu honetan, pixka bat ez ezaguna sana, frantsesek esploratu zutena 19. mende amaieran, baina ordutik iaia bisitaririk jaso ez zuna. Eta hemen ikusten duzu morrenak oso argi daude hor, basoak hartuak, lakua daude, hauetako laku batzuk zulatu egin zaizkigu, glofak eman dira, bai. Eta glasiarrak nola daude, nahiko egoera ez oso apropos batean, adibidez beheremuak deskonektatzen edo konexio hori gabea zaizkigu gelditzen, ez dago jarraipenik goi eremuetako, bilaketa eremuetako eta bere eremuetako miekin, hortaz hor, badi arrasto batzuk glasiar hauen oreka edo osasuna
pixkat, esan dezagun, zaurgarri edo erakusten digutenak, ez? Baina, noski horrik gero datuak eman behar zaizkio. Hemen, eredu hau jartzen dizuet, 2016an egin nun argazki hau, inguru honetan ibile ginen, lan batzuk egin ditun hor, aintzira hori ere bisitatu genuen, ikusten duzu pixka da altura batean dagoela, ez? Egongo dira 25 metro itxas mailatik, hau fiordoa da, eta laku hortara. 2018 urtean dei bat jaso nun, esan ziaten zuen, hemen fiordo honetan, egur asko dago fiordoan, iaia ezin da nabigatu, eta zehose pasada. Zehose pasada, zein zan satelite irudia begiratzen da, bai, zehose pasada, hain justu laku hori da, estanda egin edo apurtu, morrena apurtu eta ustu egin dana, ez? Eta sortez, pandemiaz gero, izan nun Txile iristeko edo itzultzeko aukera, eta hau da laku berdin hori, ikusten dezuen non dagoen lakuaren arrastoa, halako maila bat, ez? Nahiko nabaria, basoaren eta sedimentuen artean, eta gure belaontziarekin gai gera laku barnera sartu, eta gure ikerketak bertan burutzeko. Hortaz, nolabait, glaziarren atzera egitea zaratago natura bera, bai, prozesuak martxan jartzen zaizkigu, eta dinamika askoa idea ematen, nolabait, glaziarren atzera egitearekin batera aktibo jartzen dianak, ez? Eta hori da adibidez gaur egun Patagonian asko ikusten nahi geran prozesu bat. Glofena, edo nolabait, aintzira glaziarrak ustu eta apurtzearen prozesuak. Kasu hondan, itxas mailara dijoa, eta ez dago arriskurik, baina pentsatu zazue prozesu berdina Himalaian, non azpian Indo ibarrean izan ditzazkegun hainbat eta hainbat komunitate bizitzen, normalean eraikitzen dute alduten tokian, eta kasu askotan ibai ondoan izaten da eraikuntza horiek. Hortaz, pentsa arrisku nahiko handiak izan daitezkela. Eta pixkat amaitza aldera, eta muturreko kasu bat ikusi dugun bezala, orain eramango zaituztet etxe ondora, eramango zaituztet Pirinioetara, batez ere hori ikusten duzuen oso laua dan lerro gorri hortara, ematen du ez dagoela ezer, eta benetan ez dago ezer, ze ur mailan apenas gelditzen da izotzik, Pirinioetan, horregatik arrastoa jartzen da iaia modu simboliko batean. Pirinioetako azken glaziar hauen historia txikitatik hasi izan, geografia ikasi nunean aukinun lehenengo kontaktua, Txilera joan eta itzultzen nintzen urte horietan ere aukinitu lehenengo landalanak, baina batez ere pandemia izan zen pixkat berpiztu nindun momentua. Pandemia etorri zen, sortez Tena baiaran pasatzeko aukera izan nun, eta horre pixkat durbildu nindun asko Pirinioetan lan egitera. Pixkat lokalago edo pixkat ezagutzen nun hori gehiago maitatu eta bertan lan egitera. Eta orduan 2020 garren urteaz geroztik, egun asko pasaia ditut glaziarretan lan egiten, da gaur egun baitan eguan elurraren bilakaera, Saharako hautza, eta beste hainbat kontzeptu ulertu eta neurtzeko saiakeran. Ez nago bakarrik, talde lan bat da, talde handia gera, 4 metro eta erdiko izotz zulo bat landu nahi badezu, ezin dezu bakarrik egin, koordinazio behar dezu, jendea behar dezu, pala asko behar dituzu, horrelako zulotzar bat egin alizateko, baina Pirinioek zer daukate ona? Logistika asko ere errezagoa dela. Egunean joan gaitezke, helikopteroa hartu baldin badezakegu goizean goizigo eta iluntzean jaitsi edo urrengo goizean jaitsi gaitezke. Ez dauka pixkat Patagoniak edo beste bat abentura gunek daukaten txispa hori, nolabait askotan abentura edo espedizioak egiteko nahi hori ere sortzen dizutenak. Baina ere gure abenturatxoak ere bizi izan ditugu Pirinioetan. Nondi gatoz? Izotzaro txikitik, Gaur egungo Pirinioetako glaziarrak dira izotzaro txikian edatu eta onditu zian glaziar horien ondarea. Gaur egun, Pirinioetako glaziarren tako izotza iaia desagertu da. 195 izotzaro txikitik gaur egun arte gutxi gora bera. Edo, alderantziz esan da, izotzaro txikian zeuden glaziarren 195 azaleran eta lodiran desagertu da ia da. Eta hemen, kasu nahiko esanguratsu batzuk, izan Binemaleko ipar aurpegian, edo Monte Perdioko glaziarra hain ikonikoa eta ezaguna zaiguna gutxienez guri, Non daude gure Pirinioetako glaziarrak edo nolabait gertuen ikus ditzazkegun gaur egungo glaziarrak? Batzu segurazki ezagunak ingo zaizkizue, beste batzuk agian ezain beste,
mendebaldeen gelditzen zaiguna eta oso txikia eta eskegita dagona, izan daiteke adibidez Lesneuseko glaziarra Balaituzeko ipar aurpegian, bai, hori da justo Diablo Kosterillu gailurreria, horren azpian dago Lesneuseko glaziartxo txiki hau, ez? Gero adibidez, Infernoseko glaziarra, gaur egun jada guk glaziar bezala kontsideratzeko arrasto oso gutxi erakusten dituna, mugimendurik apenas dauka, sedimentu zari da estaltzen, sedimentuak ezin ditu garraiatu, ezin ditu ustu, orduan glaziarra da pixkanaka estaltzen, ez? Sedimentu, ligakinez estaltzen. Gero badia adibidez, Jardanako glaziarra baita ere prozesu berdinean, hau hasierrek nahiko ondo ezagutuko du, bertan egin zuen tesia, posetzen adibidez, eta, ikus dezazuen nola dauden, non dauden, oso goian, 3.000 metroko mazizoetan gaude. Glaziar batzuk desagertu diraia da, hemen adibidez daukazue Baum mendiko glaziarra, Frantziako isurialdean, guzti zatituta dagona, zati txikitan, 3 partzelatxo, ja glaziarra baino izostegi edo elero bezala ezagutzen deguna, ez? Hau da, izotz hori dago pegatuta, ez dauka lodiderarik, eta agian mantenduko da oso sokoratuta dagolako, energia gutxi zartze zaiolako, gero da txikiagoa izaten jungo dana, eta azkenean arroka ama agerian gelditu, eta mendia biluzik edo glaziarrik gabe geldituko zaigu, ez? Edo Malaetako glaziarra ere nahiko ezaguna, xaguxar forma zeukana, gaur egun xaguxar hori desagertu da, eta gero eta txikiago gelditzen zaigu hau ere bai. Baina kasuntan, badia oraindik grieta batzuk, ez? Tentsioak, mugimenduak, indar batzuk badaude, dinamismoa badago, hortaz, glaziar bezala kontsideratzeko badauzka, ez? Oraindik ezaugarri batzuk. Eta gero, ni Tolosan, Obeliz bezala jantzitan dengon bezala, hau da Pirinetako Asterix, da nolabait Pirinetako glaziarren erresistentzia, eta esplikatuko dizue zergatik. Hone dauka Darkozan da izena honena, Monbalierreko mazizoan dago, ekialdeko isurialdean, 2.500 metrotan. 2.500 metro dea oso baxu, gainentzeko daude 3.000, 2.200, 3.000 gorako inguru eta orduan esango diazu eta nola da posible 2.500 metrotan oraindik glaziar bat, grieta batzuekin eta mantentzea. Pues dagolako tokirik eta aproposenean glaziar hori bermatuta mantendu dadin. Zergatik? Dagolako justo haize beran, hau da, haizea dator bestaldetik eta elur guztia etortzen zaigu zulo ontara. Elurra asko pilatzen zaigu. Elur jauziak bertara eroriko zaizkigu. Ekialdeko aurpegia da, hortaz eguzkia goizean emango dio, baina segituan estaliko zaigu eta egun osoan ez dio emango, hortaz ez du izango inpaktu zuzenik eguzki erradiazioarekin. Eta hor dago, hektarea eta erdirekin, lodieran oso txikia izango dana, ikusten duzu alako kuloar edo kanal batean dagoen izotz puska bat, baina glaziartxo bezala, gure Asterix bezala ezagutzen deguna, ez? Hortaz, badia toki batzuk, kuriosoa dianak, eta ezagutzen ez badituzue, ezagutzera nire gonbidapena hori izango litzateke gaur, ez? Pirinetako glaziarrak ezagutzeke dauzkasuenok joan zaitezte, eta ezagutu dituzuenok itzuli berriz ere posible badezue hauek ezagutzera, ez? Hau, modu erraz batean ulertzeko eta zuekin halako ariketa praktiko bat egin dezagun. Pentsatu behar dugu nola neurtzen ditugun Pirinetako glaziarrak, eta hortan kontzeptu klabea da masa balantzea. Masa balantzea edo nahi bezue glaziarren osasuna. Pentsatu behar dezue bankuko kontu korrontean. Sarrerak eta irteerak. Zenbat diru sartu, zenbat diru galdu. Glaziarrak berdin. Irabaziak eta galerak. Irabaziak nola? Elur forman, metatzeak, pilaketa. Eta urtzea izango da, galerak izango dira, ez? Eta betikoa bankuan zer irabaziak asko badia eta galerak gutxi, pues, ondo, osasuntxu, azten, zabal eta lodi, ez? Aldiz, irabazi gutxi eta galera asko baldin badia, pues gaudea, pixka, ja, ez? Hauek estutzen eta bar, glaziarrak berdin. Pentsatu zazue adibidez, Pirinetako glaziar bat, 20. mende hasieran. Pues dago bastante ondo, ez? Dago glaziarra osasuntxu dago, bere metatze eremua dauka, nahiko nabaria dana, bere irabaziekin, udamaieran elurra mantentzen du oraindik, urrengo neguan elur egingo du, hortaz, hasiko zaio masa inguru hortan, eta bere eremuan, izotza, galduko da, baina oreka baten biziko zaigu, ez? Horako oreka lerro hori, egon daiteke 2.800, 2.900 metro ingurutan, 20. mende hasieran. Gaur egun noski, kasua ez da hori. Orduan, ariketa, irudia ikusita,
Eta nik grafiko hori jarrita, irudikatuko zenituzkete kolore urdin eta gorriak. Ikusten da, irabazigunetxo bat daukagula uda amaieran, non elurra mantendu dan, baina batez ere galera ere mua edo urtze ere mua dala gaientzen zaiguna. Bai, ez? Hortaz, Oreka lerroan non dago? Ba oso goian, dago zirkuko paretetan, dago glaziarrik edatu edo hasi edo zabaldu ezin daiteken gune hortan, ez? Hau da, Pirinoteko glaziarra daude halako muga batean, muga altitudinal, hau da, altura muga, eta latitudean ere muga batean, Europako hegoaldenekoak dialako. Bai. Noski, nion atorri nahi zirudi hauekin, da zara gongo zuet, jo, eta hola itzen dozuela, mendira jun, argazki bat atera, bi grafiko egin eta listo. Ez dugu horrela egiten lan egiteko datua behar ditugu, eta hortarako, bueno, esplikatuko izkizuet bi metodo nahiko errezatianak ulertzen, ez? Batetik dago, masa balantze glaziologikoa edo tradizionalki egin izan deguna, bata izan daiteke, elurra edo izotza zulatu eta estakak jarri, goi eremuan, estak horiek uste ditugu agerian, zenbat elur pilatu dan jakin alizateko. Be eremuan, zulatzen dugu eta estaka sartzen ditugu, izotza galdu ala estak horiek agerian gelditu eta zenbat metro galtzen den jakin alizateko. Modu tradizionala goian, modu modernoagoa behan, ointxe azalduko dizuedana. Orduan, honi esker, glaziarrak nola aldatzen dian ikusi dezakegu, ez? Ikusi ditazkegu satelite irudiak, edo irudi historikoak, eta horrekin halako berreiki ditazkegu glaziarrak, bai? Adibidez, Binemalen osuko glaziarrarekin gertatu denarekin, eta gero baita ere egin dezakeguna adibidez, estaka horiekin datuak lortu, ez? Eta hau da adibidez, osuko glaziarrean egiten dana, frantsesek, Pierren izena duen glaziologo lagun batek, bertan halako sare bat osatu zuen 2002 urtean, eta ordutik urtero irabaziak, kolore urdinez, batez ere neguan, eta galerak udan gorriz, kalkulatzen ditu. Hau da, urtean, gutxienez, 2 edo 3 aldiz egotzen da glaziar honetara, baliza hauek neurtu alizateko. Eta horren, bataz besteko izango da, berdean daukaguna. Non, urte batzuk, nahiko ondo utzi dioten, beste batzutan, asko jaitsi zaizkigu, ez? Batez ere 2002-2023 urtea, non baliorik estremoenak edo muturrenekoenak kalkulatu genitun, bai hemen, zen beste glaziarretan, Pirineotan. Horri gehitu diezaiokegu modernoagoa dian teknika batzuk, adibidez hemen ikusten duzuen instrumentu hau. Instrumentu oso simplea da. Soka bat, berun batekin, pixu batekin, zulo batean sartuta, hau da, 8 metroko zulo bat egin genuen, beruna beraino bota sokarekin, eta orduan instrumentuak egiten duena da, glaziarra handitzen nahi zaigula eta izotza hasten, instrumentua dihoa gora eta soka dihoa askatzen, ez? Eta horrek kontatuko du, soka askapena. Glaziarra idala metzen eta instrumentuak egiten dula bera, hasiko da soka biltzen, eta biltze hortan kalkulatuko digu zenbat izotza idan galtzen, ez? Eta horri ikusten dezuena da, azkenean, uda sasoi bat, edo batez ere abuztuko sasoi bat, non goiza, gaua, ikusten dezue goiza, gaua, hau da, egunean zehar, glaziarra erantzuten nahi da urtzeari, eta instrumentua da jaisten, gauean, hotzagoa danez temperatura, gelditzen zaigu urtze prozesua, eta estazioa, edo gure plataforma hori, gelditzen da, geldi. Urrengo guna, berriz horrela. Hau da, 10 minuturoko datuekin, eta gainera bulegotik ikusi ditzazkegun datuekin, jakin dezakegu, ia momentuan gertatzen nahi dana Binemalen. Oain momentuan, zer da gertatzen? Dagoela instrumentua, 4, 5 edo 8 metrorekin estalita, eta ekainer arte, uztailera arte, ez dugula bere berririk izango. Baina, bada ere prozesu bat ulertzeko glaziarekin zer da gertatzen. Eta hemen kuriosoa zer da, hemen gertatzen dana adibidez. Hemen ez dago eskalera efektu hori. Hemen gertatzen dena da, bero asko egiten dunean, gauean ere idala urtzen. Eta gauean ere idala estazio hau beraka egiten. Eta kara, hauek ez dira berri honak. Hemen sartzen gara ja muturreko egoera batzuetan, non glaziarrak energia asko biltzen duten behaien sisteman, eta urtzeak jarraitzen duen ia etengabe egun beroetan ere bai. Hortaz gain, edo honekin kompatiblea izateko ere bai, horrelako hegaldiak sortzen ditugu, droneak erabiltzen ditugu, izan drone komertzialak edo ezagunagoa zaizkigunak, edo polispan zati batekin egindako 20.000 euro bali duten katxarro batzuk, gero asko galdu ditugunak, edo apurtu zaizkigunak, edo txoriek harrapatu dituztenak,
eta, bueno, abentura bat ere sortzen dutenak, ez? Baina, bueno, drone hauekin egiten duguna da, aireratu, nahiko modu celebre batean, beraien hegaldi egite dute argazkiak ateraz, argazkia bata bestearen gainean gain jartzen dana, solapatu egiten dana, eta solape hortan egiten duguna da erliebe altxatu. Vale? Erliebe altxateak esan nahi du, daukagula halako kartografia bat, momentukoa edo urtetik urterakoa glaziar gune hauena. Eta zein da hemen ideia? Mendia dana, estrukturala dana, estrukturala izaten jarraituko dula, beti ere lurrikara bat edo arroka erorketa bat gertatzen ez bada, aldiz glaziarra dinamikoa dan hori, sarrera eta irteerak dauzkan horrek, erantzunak emango ditula. Vale? Joan gaitezke baitere, are eta atzerago, erabili ditzazkegu lidar sistemak, adibidez, hegaldietan egin izan dianak, edo gaur egun gure Euskal Herrian, edo Pirineotan dauzkagun erliebe modelo aproposenak, lidar sistemaren bitartez egin ohi dira. Edo baitera egun gaitezke, hamarkada batzuetan atzera, historian ateadian argazki aereoak erabiliko bagenitu. Hauek ere berreraiki daitezke eta orduko glaziarrak berreraiki ditzazkegu honi esker. Gaur egun zer dakiguna? Metodo hauek erabilita, gutxi gora bera, Anetoko glaziarra batez beste, 2011 urtetik gaur egun arte, 16 metro batez beste galdu ditula, mehetu dala. Maksimoak 33 metro inguruan. Gutxi gora bera, 2011tik 2020 urtera, metro bat urtean. Baina zer gertatzen da azkenen urtetan? Askartu egin zezkigula atzera egitauek. Batez ere urte oso beroetan, 2022 eta 2023 izan zian bezala. Eta gaur egun zer da daukaguna? Gaur egun glaziar bezala izena emateko oso txikia dan eremu bat. Hangoian ikusten dezuen lehenengo partzela hori, nolabait Anetoko antezima edo horren azpian dagoen partxe hori izostegi bat edo elero bat da gaur egun. Horrez dago glaziarrik, ez dago mugimendurik, ez dago grietarik, ez dago dinamika erakusten duen formarik, ez? Koronaseko lepoan bazegon lehen, ez, glaziarra, oen dela urte gutxi arte, baina gaur egun ja moztu zaigu hemen azpian. Uste dezu arrokama agerian dagoela, hartaz horri ere, urtzen jungo da, eta ja glaziarra ez da izango. Glaziarra non dago? Justu koronaseko lepoa pasa eta piko del mediotik mendebaldera ontzuko zela, maldito mendiaren azpian gelditzen zaigun, hau da, Anetoko glaziarra gaur egun, ez? Ikuste dituzu egrieta badiala, mugimenduaren formak erakuste ditu izotzak azalean, baina badago beste mosketa arriskua daukan gune bat hemen, piko del medioko lepoaren ondoan, hurrengo urtetan ere pixkat gertatu daitekena, eta hortaz, behin zatitzen danean, arroka gehiago dukazu inguruan, albedoan xurgapen gehiago inguruan, eta hortaz horrek ere amplifikatu dezake urtze prozesu hori. Hortaz gain, 2020, pandemia garaia, etxean ginean, baina lan egiteko aukera izan da, mendian denbora asko pasa genuen, eta hortan, Anetoko glaziarrean kilometro asko egin genitun, horrelako georradar edo halako dragoi formako katxarro hori eramanez bizkarrian, eta honek egiten duena, bidaltzen du seinale bat, onda bat, eta onda hori gero dator bueltan. Nondi dator bueltan? Arrokarekin txoke egiten duenean. Eta segun eta zenbat tardatzen duen buelta horrek, izotzaren lodira zenbatekoa dan neurtu dezakegu, edo ezagutu dezakegu. Orduan badakigu, gaur egun, Pirinioetako 3 glaziar handienek, Anetok, Monteperdidok eta Osuk, Binemalen, daukaten izotz lodiera guztia. Eta badakigu nondi gatozen, hau da, badakigu zer gertatu den azkenengo hamarkada hauetan, badakigu zenbat dagon, simulatu dezakegu etorkizunera begira zer gerta daitekeen. Nondik? Gertatu denarekin, eta horri dituko diogu nahi baizue, konprometituta dagon izotz galera. Horrela hau gertatu da, horrela gaude, hau pasako da, desorekan daudelako ja da. Eta gero jarriko dizkiogu bestein bat, nahi baizue eszenatoki edo nahi baizue bestein bat proposamen, kasu batean adibidez IPCC-ek emate ditun eszenatoki batzuekin, edo estremoak dian urteak txandakatuz pasako balia. 2024 urtean dagoena badakigu, gutxi gora bera 10, 12, 15 metroko izotz lodira batez beste, hau da, zer erez, oso gutxi. Eta horrek ematen dugu aukera, etorkizunera begira, gertatuko dana simulatzeko, ez? Ikusten duguna da, kasu guztietan, hamarkada batean, hau da, eta 2025-tik 2024 gaur egun UNESCO-k izendatuzun
zientzia kriosferikoen hamarkada bezala, Pirinioetan glaziarrik gabe geldituko gerala. Horregatik, esperantzarik gabeko, Pirinioetako glaziarak esperantzarik ez dutela izendatu genuen artikulu hau. Hori, jada, konprometituta dagoen izotza kontuen izan da. Hau da, bai edo bai, 10 urtean, iaia, gaur egun dagoen izotzaren guztia, desagertu egingo zaigu. Eszenatoki pixkat agresiboago bat sartuko bagenu, adibidez orain gerra garai hauetan, hainbeste erregai, hainbeste energia berdegun garai hauetan, gaude a fondo, ez? Guazen matxakatzera dena eta guazen energia iturri guztiak xautzera. Horrek, atmosferan eragina dauzka, hortaz, segurazki, gero eta bero efektu handiago batekin, glaziarrak gero eta azkarrago urtuko zaizkigu, ez? Lehenago desagertuko zaizkigu nolabait. Eta 2022 eta 2023 bezalako urteak, urtero txandakatuko bagenitu, 2028ra ere ezinateke iritsiko, eta hemen gaude, Orduan, pentsatu zein dan egoera, eta pixkat kontzeptu honekin gelditu zaitezte buruan, ez? Hau esan da, eta 2024 itzuliz, pixkaku bagenek igun zer zetorren, ez? Eta hortan, jarri ginen kontaktuan, ni zein Iker Larrañaga, glaziarrak agurtzen proiektuaren zuzendaria, eta gero bapatean sartu zen ETB, eta hasieran dokumental bat zana bihurtu zen dokuserie bat, eta bapatean einaut protagonista beharrean izan hartzun aurkezle, orduan niretzako ere ikasketa handi bat izan zen, eta egin ditu nahi batetan bat kapitulu, ez da ikusi dituzuen, baina Asierrekin grabatu nunaz gain, ere ekarren nahi dut Arnaitzena, Anetoko glaziarrean grabatu genuna, hain zuzen, hemendik 2 asteetara Arnaitz bera izango dalako hemen islari bezala. Horregatik, gonbidapena luzatzen dizuet, bera ere entzutea etortzeko, oso divulgatzaile ona da meteorologia eta zientzia atmosferikoen inguruan. Eta beste gabe, hitzaldi honi amaiera emateko, utziko dira zure lizentzia txikitxo bat, dokuserie honen trailerra sartzeko, eta gero galderari baldin badukazue, posik erantzungo dizuet, bale? Glaziologoa izateak eman dit, azken urteetan goi mendiotan gertatzen ari dena aztertu eta ulertzeko aukera. Arrazoiak arrazoi eta ondorioak ondorio aurrekaririk gabeko unea da bizitzen ari garen hau. Eta tamalez, atzera hueltarik gabekoa. Einaut Izagirre Estibaliz naiz, espedizio berri bati ekiteko prest. Azken ikerketen arabera, 2025 urterako ez da glaziarrik izango Pirinioetan. Baina badakigu zer den glaziar bat. Biharrera begira, ze ondorio dauzka glaziarren desagertzea Pirinioetan. Galdera guzti hauen eta bidean ateratzen zaizkigun zalantza guztien erantzunak bertatik bertara emango dizkizuet. Egun eder honen ostean, atxeden hartzeko momentu ere etorri zegoza. Goxo, zakuan sartu, eta ondoloen, eta gauan. Eta besterik gabe, argazki hau nahi dut amaitzeko, azkenean, guk ere maletak egin, eta glaziarrik gabeko Pirinio horietatik, beste glaziar batzuetara ere egingo dugulako salto segurazki, eta besteren batian, beste historiaren bate kontatzeko preste egongo naizelako noski. Eskerrak eman besterik gabe. Hartuko. Jesus, barkatu. Ikusten ez dute, einaut, ikertzaile ona eta oso pertsona atsegina izateaz gain, esan duten bezala, oso komunikatzaile ona dela, eta benetan einaut, mi esker eman diguzun masterclass honen gaitzen, eta ikusi ditugun datuak, datuak dira ikusi ditugunak, utzi gaituzten pixka bat horrela harrituta, 10 urteetako kontua da, ez? Baina hori da zientzia, hori dira datuak, eta horri esker dakigu gertatu daitekena. Beraz, benetan mi esker sekulako hitzaldi politia egin duzulako. Galderak, egongo dira, seguro, egon marko lukete.
Nik bakarrik gauza bat esan nahi dut. Gipuzkoarrak eranez, arrasatera pare bat aldizkunez hitzaldiak ematera eta arrasaten ez dute galdetzen. Hortaz, ez egitezte arrasate izan da mesedez egin galderaren bat. Bai. Kaixo inaut, mila esker etortzagaitik. Jakin nahi nuke, azken glaziazioan edo, Euskal Herrin noraino edatu ziren hauek, eta gehiago estutuz markoa, Aralarrekok adibidez, Aralarreko azkenekok edo noiz desagertu ziren. Bale, bai, galdera oso ona. Eta oso gertuko gainera. Euskal Herri oso hartuko bagenu kontuan, Pirineoetan noski esan detena, ez? Belaguatik eta Zerdaina arte izotzeremu handi bat, oso zabala sana, pentsa glaziarrak, Asolaseko kanpineko Morrenar arte, Iaia Izabal arte, Tena Baiaran Zeneguer arte, hor badia hainbateten bat arrasto. Gero hori mendian adibidez, adi inguru hortan, 2.300-2.000 metroko mendia askotan ere izan zian zirkuko glaziarrak. Eta Euskal Autonomia Erkidegora ekarrita dauzkagu bi adibide. Bata, eta oso ezezaguna Gorbeiako glaziartxoak. Norbait, hego-ekialdeko zirkuan, hau da, justu Aldamin eta Gorbeia mendien arteko inguru hor, badia 3 zirku oso txiki, Morrena oso txiki batzuekin, bertan glaziarrak izan ziala erakusten dutenak, eta gero kasurik altxorra, gure EAeko altxorra, Arritzaga Arana da. Arritzaga Arana da, niretzako glaziar batek sortu duen lana erdizka ikusteko aukera oso apropos bat. Erdizka zergatik, mazizo kastikoa darako eta prozesu kastikoek gero asko landu dutelako gaineko arrastoa, ez? Baina bertan izan zen 5 kilometroko glaziar bat, gutxi gora 100 metro inguru zeuzkan alaudieran, Errenagako inguruan hasten zen, pilatzen zen elurra, bazauzkan Aldaon eta Irumugarri eta inguruetatik pare bat adar, baita Gambo eta Pardarritik ere pare bat adar, eta zijoan pixkanaka altueran bera, minetara arte. Eta minetatik gora hor, minetatik gora eginda Pardelutzeran zoaztenean, ezkerretan dago horrelako malda nahiko potente bat, hori da alboko Morrena bat, oso ondo agerian gelditzen dana, eta gero badago ere beste zirkutxo txiki bat, hasieran konektatuta zegona, eta hori da pistak, hartzaien pista dijoazen tokira izena da Ukerdi, Ukerdi dago Belago ondoan. Ondarreko inguru hortan, bazegon beste zirkutxo bat, hasieran Aran nagusira zijoana, eta gero pixkanaka hori 40.000 urte atzera eginda, ze azken izotzaldia, hasten da 80.000 urte atzera, eta dijoa osten, mundu mailan ezagunena bezala ezagutzen dugu eta 5.000 urte, 18.000 urte, baina Aralarren lehenagoko fase baten gertatzen da hori, Pirineoetan gertatu zen bezala. Lodiera edo estentzia handienak 40.000 urte inguruan izan zituzten glaziarrek. 40.000 urte hortan zeuden batera, pixkanaka zizian deskonektatzen, Ondarrekoa gelditu zen isolatuta eta Arritzagakoa joan zen pixkanaka mehetzen da txikitzen. Gutxi gora bera uste da 15.000 urte atzera edo jada desagertzea zegoela, zirkurik garaienetan, hori da deglaziazio garaia edo, eta hortan geldituko zitzaizkigun oso partxe txiki batzuk, Irumugarrietako inguruan, Pardarri, Gamboko goi altuera horietan, eta hori, niretzako Aralar harribitxi bada, Euskal Herria dokagun harribitxi bada, eta sartzea Amezketatik edo San Martin gauzotik, ibilbidean, ez dakit, Uakorri, Beoin, Aldaon, Irumugarriet eta Jaitsi Arritzagatik eguneko ibilbide bat, eta ikusten duzu primeran glaziarrena. Eta nahi badezu hasiera hartu eta ja ibilbide divulgatibo bat izan, ez dakit, menditalderen bat, Usturre menditaldea eta bar, txak, sartu hor. Erantzun dut, ez? Bueno, nik bitartean badauzka galdera batzuk, baina animatu, seguro batek baino goiago kuriosidadeak dituela Einautei galdetzeko. Einaut, gaur egun Pirineoak dira, glaziarrak nola desagertzen diran, edo azkeneko pausuak nola ematen dituzten, ulertzeko oso leku aproposa. Galdera doblea da. Zein izan daiteke munduan, beste mendikate bat, paraleloa nola esateko, antzeko ikerketak egiten ari diranak.
hori alde batetik. Eta behin desagertuko dirala, 10 urte, 15 urte, 20 urte, dana dalakoa. Zein irudikatzen duzu gaur egungo mendikate bat, horren irudi ona izan daitekela? Glaziarren desagertzarena. Bai. Behin glaziarra desagertuta, hau da, glaziarrik gabeko mendikate bat. Gaur egun horrelako ikerketak mendikate askotan egiten dira, modu oso intentso eta zabalean Alpetan, batez ere Suitzarre daukate sare izugarri bat, non glaziar asko dauzkate monitorizatuta eta urtero ateratzen duten urriaren batean, halako buletin bat, urtean holakoa izan den erakusten dutenak, eta guretzako oso aproposa, ze justu Alpetan gertatzen den berdina ikusten dugu Pirinioetan. Normalean, urtea estremoa baldin bada, bietan da estremoa, ze Europak hori dauka, azkenean Europaren parte gera eta Mendebaldearen parte, eta bi eraginak Alpetan da Pirinioetan oso ohikoak dira. Eta Alpetan ze alturan? Alpetako glaziarrak gaur egun, jaizte zaizkigu 4.000 sortziron, Mont Blancen gailurra iriatik, 3.000 metro inguru arte, kasu batzutan 2.000 sortzirun metrotara ere badaude, baina hor ikusten dana da, eta badia bestein bat simulazioen dugu mendea maierara, non esaten duten kasurik oberenean, gutxienez gaur egun Alpetan dagoen izotz volumenaren, hau da izotz masaren erdia desagertuko dela. Muturreko kasuetan, ia 190, hau da, geldituko gainateke, 4.000 metroko mazizo horietan gelditzen da izotzarekin. Eta, aprobetxatuko dut, irudia honukan jarrita, hau da, bendela gutxi atera zen publikazio bat, joan zen urtean, eta kontzeptu bat ekartzen du, peak glacier extinction, edo peak glacier. Horrek esan du, muturreko glaziarren galera. Bai, grafiko komplexua da ulertzeko, baina glaziarraren tamaina, handienetatik txikienetara, beltzez gaur egun dagona. Hau da, glaziarrenik handia dauzkagu, eta batez ere, gutxi gora ere 10 kilometro karratu, inguru hortako glaziarrak gaientzen dianak. Eszenatoki ezberdinetan, temperatura igoera eszenatoki ezberdinetan, glaziarra txikitzen joango zaizkigu, eta gero eta glaziar txikiagoak eta gutxiago izango ditugu. Eta gutxiago hortan, jartzen dizuet eredu hau, gaur egun, hemen gaude, gutxi gora era 1000 glaziar galtzen zaizkigu urtean. Mendiko glaziarrak, Pirinioetakoak adibidez, hoien parte izango lirateke. 1000 glaziar urtean. Segun eta ze eszenatoki edo segun eta ze temperatura igoera sartzen dugun, muturreko egoiretan egongo gara, hau da, 4.000 glaziar urtean galduko zaizkigu, edo 2.000, 3.000 inguru. Honek ze esan nahi du? Zenbat eta lehenago aktuazioak egin, zenbat eta lehenago hasi mitigatzen klima aldaketa, kurba hau lehenago etzango dugu. Gertatuko da, ze azkenean inertziaz goaz, Pirinioetan bezala. Baina zenbat eta lehenago mitigazioa egin, kurba hau lehenago hasiko da geisten. Horregatik, horrelako gauzak, pixkat koherentzi izan dut esaten, nazioarteko lanatia, non guk gure lanak sartzen ditugun hainbat eta hainbat iniziatibetan, eta iniziatiba horiek gero handitzen zaizkigun mundu mailako neurketa hauek burutu ahal izateko. Adibidez, peak glacier extinction hau non pasadaia da? Pirinioetan argi eta garbi. Alpetan baita ere. Patagonian oaintxe da gertatzen. Baina, badia sistema batzuk oso handia dian, adibidez Alaskan, non hau oraindik ez dan pasa, hortaz hor bagaude joko hortan, hor badaukagu ahalmena oraindik glaziar horien galera mitigatu eta lehundu ahal izateko. Gero betikoa, ekonomia dijo alde batetik eta gure nahiak bestetik, orduan, oreka bilatzea ere ez da erreza izaten. Eta beste eredu bat, glaziarrik gabeko mendikateak, bat oso gertu, Europako tontorrak, Picos de Europa. Hainbat eta hainbat glaziar zirku, azken adibidez Jou Negro, justo Torre Cerredo eta Cabrones mendiaren inguru hortan, glaziar bat zegoen, 80. hamarkadan, 2000. urtetik aurrera desagertu zana, eta gaur egun ez dagoena, edo Sierra Nevadan, Beletako zirkuan adibidez. Hori eraman dezakegu, tropikaladian mendikate askotara, Kilimanjaron adibidez gertatzen nahi dana, Kolombian dauden glaziar gutxi horietara, Venezuelako azken glaziarra sana desagertu daia da, gu adibidez hain laster Boliviara goaz, eta ere Bolivian badia beste inbakazu mendikata asko glaziarre gabe gelditu dianak, edo gelditzar daudenak, edo gelditzen baldin badia, normalean nahiko kritiko daudenak.
beste galderarik. Hemen bat. Apa, keixo. Leheno jarri dezun grafika baten, toki gutxitan balin bada ere, batzuetan, azaltzen zen urdinez edo, edo goraldea, eta orduan, gehienetan zea balin bada, eta klima denokon hartzen dugu berotzen ari dela, zergatik batzutan ari da onditzen edo. Pixka bat lehen aipatu deten kontu guzti hauengatik. Glaziarrak zenbat eta tamaina handiagoa izan, erantzun desfasatuagoak emate dituzte. Eta glaziar askok, segun eta ze geometria edo ze arro forma dukaten, erantzun ezberdinak ematen dizkigute. Adibide bat adibidez. Muturreneko egoeretako bat, hemen daukagu, Patagonian. Baina hain justu, Patagoniako glaziarrik handiena, Pio Amaika glaziarra, 1250 kilometro karratuko glaziarra, oda, ia Gipuzkoaren azalera edo Gipuzkoaren erdia daukana, handitzen nahi da, edatzen nahi da. Zergatik, hain justu, izotzaro txikian, botasun elur guzti hori, oste horrek, pilaketa ere mugan, masa asko handitzera egin zuen, eta gero hori gaur egun, glaziar oso handia da, 200 urte behar ditu, transferentzia guzti hortan, bere mura iristeko, eta egin txai da, aurrean, izugarrizko azalera ematen. Beste kasu supertipiko bat, Perito Moreno. Perito Moreno, glaziarren avance, gezurra. Perito Moreno beti egonda hiltzatuta, inguratuta peninsula batean, Magallanes peninsulan. Edo segon, ze azken urtetan ja ez dago. Orduan, karo, zijoan horra, anklatu edo hiltzatzen zen peninsulan, da segon guztiz kontrolatuta bere transferentzia hori. Ze izan gertatzen urte hori da, pixkanaka mehetzen edo txikitzen nahi izala bere lodieran, ez? Orduan, iristen da puntu bat, non lodiera jaisten danean, tentsioak gero eta handiagoa dian. Orduan, hasten da kolapsoa ematen frentean. Eta orain, azkenengo egunetan, bortizkia da pasatzen Perito Morenoren atzera egitea. Urrengo urteetan ikusiko dezu Perito Moreno joango zaigula, ze badakigu arro horrek, ez? Lakua dana gaur egun, ze sakonen daukan glaziarrean atzera, eta joango zaigu oso atzera, da, pasarela horiek, ez? Askok ezagunak igual izango dituzue, bere garaian oso aproposazian glaziarra ikusteko, baina gaur egun da igual barkoan egin beharko dugu bidaia glaziarraren aurrealdea bertati ikusteko. Orduan, zanetena pixkatez, glaziarraren tamaina, geometria, gero badago kontzeptu bat, deitzen zaio, ipsometria, hau da, olakoa dan, edo olakoa dan eta oso zabala, horren arabera transferentzia pase hori da edo oso azkarra, edo oso motela, horregatik erantzun batzuk, gero badago kasu bat hemen urdina, Pamir inguruan, Pamir, Karakorumen, horri deitu zitzaion Karakorumeko anomalia. Bertako glaziarrek aurrera egin zutelako desente. Eta kasu hortan ere uste da, klima berotzearekin batera, non mendebaldeko haizea sartzen dira nor, ezetasun asko sartzen joan dan, eta horrek prezipitazioak areagotu ditu, eta hortaz balantzean positiboa dan arrastoak eman. Orduan, bai, 190 txikitzen urtzen, baina badaude kasu batzuk, pixkat kontrandik goazenak, eta normala da gainera. Ustezu posiblea da egotea inflexio puntu bat glaziarren berako mugimendu hortan goraka juta berriz? Bai, noski, hau da, klima bapatean berotze fase honetan motelduko balitz eta neguan egiten duen elurrak udan iraun eta hurrengo neguan elur gehiago pilatuko balitz, glaziar horiek berriz ere osasuntsuago izaten hasiko lirateke. Baina hori ez gailtza ikusten azkenengo, zango nuke, 80. hamarkadatik. Urte batzutan bai pasada, baina tendentzian joeretan ikusita hamarkada gero eta datu eskazagoak egera ikusten. Orduan, zango diazue bai, baina bueno, Milankovitzen zikloa eta glaziazioak eta interglaziazioa, bai, klaro, glaziazio batera bidean gaude. Hau da, lehen esan detez, glaziazioa 80.000 urte, interglaziarra 10.000 urte. Jada gaur egun 10.000 urte pasa ditugu. Berez, gure planetak, ez, gure eguzki energia kontu hartuta, glaziazio batera bidean joan barko luke. Baina, karo, ez da berdina, sistema bat ostu eta glaziarrak sortu eta pixkanaka glaziar horiek handitzea, edo jada handia dian glaziarrak bapatean urtu eta gero eta azkarrago urtzea. Horregatik normalean, osketarako bideak motelagoa dira, hotzetik berorakoak oso azkarrak izan daitezken bitartean. Baina, bueno, hor sartuko gainake,
Erantzuna da baietz, baina momentuan ikusten gaudera, da ez, da justo kontrakoa. Eskerrik asko. Zuri. Bat. Atxaldeon da, eskerrik asko saioagatik oso aberasgarria izan da. Nahi zetorkidan irudioi, mendintzoa zela ez, ikusten dezula hola arroka formakin da, beti umekin da, hau garai baten glaziarra zen da. Orduan orain zetorkidan beti orain aiga dena ikusten goitik, hor azpin nola dia? Zen nik irudikatzen nun glaziarra dala, hola arrasatzen duen zerbait ez dena zuzena eta forma hoiek eta... Bai, justo forma horien, hau da, arroka motaren araberako arrastuak emango ditu. Hau da, arroka bazemat eta gogorragoa izan, adibidez, granituak, oso modu nabarian utziko izkizu urratu bat dian guneak, abrasatu bat dian eremuak, ez? Glaziarrak ez da izotza bakarrik, izotzean ere harrik oskarra dauzka, eta hortaz, digazalako hilaska edo estriak sortzen, ez? Granituan oso nabari ikusi daitezkenak. Material kastikoetan adibidez zailagoa da hori ikusten. Kasu batzuetan ikusi daiteke, baina normalean karetxoan arrokak ura daukan momentuan disoluzio ematen du, eta hortaz azten da, pixkat kastarekin jokoa hortan, ez? Eta hortan hasier bada oso aditua, lanak, holako lan edo prozesuak ikusten, ez? Zer da ikusi dezakezuna oso argi, normalean, U-formako aranak, eskala handian, baina baldin bat glaziar baten aurrealdean, normalean beti ikusiko dituzu hori. Arroka ama agerian baldin badago, alako estria edo hilaskak, normalean glaziarraren fluxuaren adibide dianak edo indikatzaile dianak. Hau da, zuk ikusi dezakezu adibidez eredu klasiko bat. Pantikosako bainutegian gaude, eta joan gaitezke edo Garmonegrorantz edo Infiernosetarantz. Infiernosetarako bidean, Tximainako lehen urtegira, aterpetxe dagoen tokira iristen geranean, granitozko izugarrizko eremu batean gaude, eta horrek uste ditugu arroka guztiak, halako bale forma batekin ez, non nahiko lehunat dian momentu batean, da eroriten zaizkigun. Bidean bertan, oinez goazenean, ikusiko dezu ez egituan, ez da goratzen dezuen, baina eskaloika dijoa, ibilbide hori. Eta eskaloiek dira, glaziarrak lehundu, eta beherak adijoan hortan, apurtzen dijoan prozesuaren formak. Eta hori adibidez granitoetan oso klasikoa. Gazteleraz, frantsesez, Rocher Montonet edo euskeraz ardi formako arrokak, nahiko leunat diarak, eta gero apurtzen zaizkigunak oso ohikoa dira holako eremu horietan. Edo, ez dakit, Yosemite bat, Yosemite klasiko, ez? Batolito bat, granitozkoa, eta batean ikuste dezue half dome, erditik banatutako domo bat, guztiz zatitua, ez? Hor glaziarra jontzan lanean, eta eraman zuen aurretik mendi guztia. Ondo nabil, ez? Nik badauzkat, galdera pare bat. Bai, izango nuke oso ariketa politia dela, seguro, adosta duela honekin. Glaziarrak ez dauden lekuetan, glaziarrak imaginatzea. Horrelako erliebeetan ikusi jakin dezakegu glaziarran noraino iristezan, bai alturan eta bai luzeran. Eta Harritzaga batean, edo Pirinioetako belagoa batean, edo dozen baiaratan gaur egun ja mingain luze horiek ez daudenak, baina hori imaginatu dezakegu. Eta benetan hori imaginatzea da, ez da zientzia fikzioa, benetan horrelakoak izan ziren gutxi gora bera, ez? Hori da oso ariketa politian. Galdera konkretu bat, oso konkretua, eta bi galdera daz batera. Gutxi gora bera gaur egun esan dezu lekurik sakonenetan, 30-35 bat metro lodiera izotz dagoela glaziar nagusietan. Zein da izotz horren... Hori Pirinioetan, esan Pirinioetan, bai, Pirinioetan. 10-15, batez beste. Gehien lodiera, gehien daukan lekuetan... Maksimoetan 35, bai. 35 inguru horretan. Zein da izotz horren adin altuena? Zo galdera. Hori bat, eta zein da glaziar horietan dagoen izotz zarrena. Ze adin neuki dezake izotz zarrena. Eta ez dakit hori lotuta dagoen sakonenarekin. Pentsatzen dut baietz, baina, hor dijoa galdera. Eta bigarrena, oain erantzun duzun bezala, Pirinioetan glaziarren mantenu hori oso lotuta dago
elurrak ze puntura arte estaltzen duen glaziar hori udaran. Bai. Orduan, hori lotuta dago, neguan zenbat elur egiten duen. Baina zenbat baino, ze garrantzia daukan noiz egiten duen. Bai, justu galdera oso onak. Batetik, izotzaren adina esan nahi duna azkenean, esan dizuet ez, izotzaro txikien ondaredia onditu eta hasi nintzialako. Baina hor, zegoen izotza asko zera aurretiaz sortutakoa da. Eta hor, badago artikulu bat, esaten duna, Monteperdioko glaziarren egintzan, datazioak egin zian, eta ikusten da, gutxienez, Monteperdion dagoen izotza, azpian dagona, 2000 urte atzerakoa dela. Hau da, erromatarren garaia edo erdiaroan iraunzun izotza, eta garai nahiko epelak izan zian, horregatik erromatarrak espanditu zian Europan, edo erdiaroan bikingoa joan zian Groenlandiara, Greenland, lur berdea. Orduan, Monteperdioko glaziara bazegon, eta gaur egun izotz hori da desagertzen. Eta gaur egun izotzaro txikian sortu zen izotz berriago hori desagertu daia da, azalerago zegolako, azkenean geologoentzat, Jutonen legea, nola geruzaz geruza berrienak goian dauden eta azpian dauden zarrenak, berriago jada desagertu dira, eta geritzen zeguna da izotzi zarrena, gutxienez 2000 urte atzera sortu zana. Askotan hielo fosil bezala ere ezagutzen dana gaur egun, agerian geritzen zegulako. Eta justu horrekin lotu nahi dut, oso gakoa da ez bakarrik neguan erortzen den elurrak irautea udan, urrengo neguan elurrak egiteko, baizik, hori ez bada pasatzen, ze momentutan desagertzen segun elurra glaziarren gainetik. Pentsatu behar duzu elurra alako babes geruza bat balitz bezala. Eta babes geruza hori da, baita gure lurretan, gure lurzoruan, nekazarintzat adibidez gakoa dana, temperatura kontrolatzerako orduan. Elur geruzak esan nahi du, azpiko temperatura bai 0 graduan mantenduko dela. Lasai, suabe, tranquil. Ez du aukiko pikorik, ez du aukiko izosterik, nengo da, hibernatzen. Glaziarrak ongo dira babes batekin. Ze gertatzen da? Urte estremo batzuetan, adibidez 2022an. Bero boladak maiatzean hasi zian. Hori baino lehenago martxoa eta apirilean Saharako hautza sartu zen. Saharako hautza ilunagoa da, xurgapen gehiago eragiten du, ur likido gehiago sartzen da zalean, azkarrago urtzen zaigu elurra. Eta bapatean 2022an geditzen zaizkigu glaziarrak, ekaina erdian jada izotza agirian. Hau da, ekaina erditik gutxienez abuztura arte, izotz hori urtzen mantenduko da. Normalean, glaziarren gainean elurra ikusi daitekenean, uztailean, baita abuztu hasieran ere bai. Eta gainera, uda hori, abuztuan amaitu barrean, edo irailean amaitu barrean, urrian oindik, sekulako bero itezu, dano praka motzetan oindik, manga motzetan. Orduan, ez da bakarrik elurraren iraupena, bezik, uda bera ere nolakoa datorren. Eta azkenen urteetan ikusten duguna da, uda nahiko bizi hasi ez bada ere, askotan luzatu egite zaigula, urrengo hilabeteetan. Orduan hor da hori, saltza hori da, ez? Guri asko esaten digute, aurten, zelako elurtia, eta ze hona, eta bai, eskiatzeko de lujo. Eta glaziarak ere ondo, ez? Arki ongo dira, estalita, lasai, itzegingo dugu maiatzean, ekainean, ze moduz geran, itzegingo dugu urtze fase hortan uroiek nola pasatzen zaizkigun goi mendietatik, urtegietatik, arroetara eta lur erabileretara, ze hori ere bada joku bat, ez? Orduan, bueno, bai, bada gauza interesgarri bat. Eta hortan gabiz, ikertzen. Historia geologikoan, zein da izotza munduan hartu duen azalera handina, hau da, egon alda glaziaziorik non lur esfera guztia estalidan? Hor galdera ona eta sakona, Jungo naiz zure erantzunera, baina jungo naiz atzera bueltan, hau da. Azkenengo 2000 urteetan, kuaternarioan zehar, gutxien izan ditugu aldi hotz eta beroak, ez? Eta aldi hauetan, ez dira danak berdinak izan, badago garai bat, 1.000.000 urte atzera adibidez, Patagonian oso ondo identifikatu dana, glaziazio handiena bezala ezagutzen dana, eremu horretan, gaur egungo konfigurazio tektonikoa eta geologikoa kontuan hartuta, ze planeta bera ere junda aldatzen bere forma, bere kontinenteen distribuzioa. Orduan, azken 2000 urte hauetan, glaziazioetan gutxi gora bera lurrazaren 130, eren bat,
izotzez kubritzen zen. Gaur egun, 10% da, Asierrek aipatu duen bezala, glaziarrek hartzen dutena. Hori da pixkat glaziazio interglazioen arteko balantza. Baina, urteetan atzera eginda, milioika urte atzera eginda, badaude beste hainbat aldi non glaziazio garaiak ere izan ditugun, adibidez Gondwana zanian, hau da, kontinentea behien artean itxatxita zeudenean, modu ezberdinean banatuta gure planetan, edo permiko eta karbonifero arteko garaian snowball earth, ez? Badago garai bat snowball earth, hau da, gure planeta elurbola bat balitz bezala, uste da bilakatu zala, ez? Non glaziar asko zeuden, da gainera itxasoa bere ere izoztuta zegon, tartazan alako interestelar pelikulan agertzen den planeta hori, ez? Non Matt Damon solatu egiten den eta ez dakit pelikula ikusi dezuen, baina bada pixkat Islandian dago grabatuta zati hori eta oso polita gainera. Baina, bai, ez dakit igual zoze egitu nahi dezu horren inguruan, edo... Baina, bai, joan beharko ginateke 300.000 urte atzera, gutxi gora bera, edo gehiago. Hori da, hipotesi bezala gehien, oinarri gehien daukana. Karo, betikoa da, zenbait eta urteetan atzera gehiago egin, ziurgabetasunak ere handiagoa dira, orduan, bete okiko duzu batzuk diskusio edo eztabaida sakonagoak izan ditzazkete alde eta kontra. Baina badago hor fase bat, non klima oso hotza izan zen, gero kontinenteen distribuzio ere ezberdina zen, orduan, karo, kontinenteak Ekuadorearen inguruan egon beharrean, poloetatik gertu baldin badaude, eguzki radiazio ezberdina daukate eta izotza sortzeko aukera gehiago edo gutxio. Gaur egun, daukago alako distribuzio nahiko heterogeneo bat, ez? Non poloetako batean kontinente bat dagoen, Antartika, eta bestea utzi dagoen da ozeano batek hartzen duen. Orduan, bueno, eta adibidez ipar hemisferioan, non kontinente zabalera gehiago daukan, badago justo latitude garaietan. 50, 60, 70 gradu horietan, ez? Siberia, Alaska, Errusia, zabalera handiko tokian, non elurra eta glaziarrak nahiko ohikoa dean. Bueno, gehiago, kalderarik, bestelaia amaitutzat emango dugu saioa. Venga, 3, 2, 1, bueno, eskerrik asko izkuntzako. Sí, hombre, a ver, viene bien, porque además si la gente no pregunta, claro que no pregunta, pues ya